laugarren A mailakoak, eta hauek parkeari buruz edo parkeei buruz eta parkeetan gertatzen diren gauzei buruz hitz egingo digute. Ie gustatzen zaizuen, txalo bero da. Goizean nagusia gozalduta gero, txakurra hartu eta parkera goizero. Orduak pasa eta kaka bero-bero, gaua itxi da eta denak oso ero. Nere ama askotan jartzen dizigorra, parkea zikitzea ez bota lurrera. Esaten disaiatu izate jatorra, baina ezin da bota lurrera zaborra. Hore parkean dago pozillo lasean, bleble bereziki nabini parkean. Iturrian ibili eta orain etxean, katarroarekin baita orain oean. Goizean parkera joan naiz bizikletan, ume bat aurkitu du tango txirristretan. Umeak joan dira tobogan batetan, ume asko daude bai parke guztietan. Portaventuran jai ondo pasatzera, ta orain hotelera ondo afaltzera. Bihar goizean ere Portaventurara, eta Dragonkanean montatuko gara. Protestaka gatoz, hirian parke asko nahi ditugu markoz, bestela horrenega, tan markoak datoz, parke gehiago jarri gaudelako gogoz. Lagunekin gabiltza jolasten batera, arratsaldeko laura goazen jolastera. Lagunei deitu eta ondo pasatzera, jolasten gabiltza gu batetik bestera. Lagunekin jolasten natura helburu, badaudelako hainbat jolasteko modu. Natura zaindu eta konponbidea du, natura gustoko dut ondo pasa du. Nizalia badauka eta delta da bera, oso pozik joaten naiz ni bere gainera. Eta mugitzen gera aurrera atzera, zalia eta biok lagunak baikera. Erotik nera joan da, joiki eta igo, gustora ibiltzen naiz milioan aldiro. Ondo pasatzekoan hainbeste motibo, eta aldudanean banoa berriro. Gaur goizean jekin naiz parkera joateko, ziztu bizian joan naiz
oso azkar bota naiz berriz botatzeko, gero ni pentsatu dut korrika hobeto. Parkea garbi mantentzen da errez, baina jendea dabil askotan arrerez. Eta pixa zuaitzen kontra egin ordez, komuna erabili umea mesedez. Kolumpioak daude kolumpiatzeko, txirristak ere baita txirris egiteko. Bildurra badugu hortikan jaisteko, parkean jolas asko daude jolasteko.